Paulino! Paulinoren telefono deiaren unea iritsi zaigu, eta bera ere hortxe daukagu, urduri zezen nahi. Atea nahian! Biura bat emateik. Gure zezenkotea! Usurbildi gure zezenkotea, Paulino! Arretu iteno! Arretu, Gustatu jesai, Ai, baki gazta nahi da. Gazta bai. Bueno. Zen itxein, dauni, obestiai, Zindan de kamarata. argi horria duna, eta, Argila pizuta. Oa gantzata bai. Paulino, zenbaitek eskatu zure kamiseta? Eskatu aldizu jendek? Bai. Batea berko. Ez da, atea berko. Milano sosokakoa, oi hartzungo jaztu zeigizena. Irubila kamisetatea, eta igual dirubiztu. Zubietan ituren eskatu zaskiek. Diru galtzen nahi ez, Paulino, ikusitak. Diru galtzen nahi ez. Ez, baino, esan zeatek, batek kamisaten ordez, nola, oi hartzungo liburu bat idatzitako oso... Osa, kamiseta eman, eta behar Liburu liburua. bai. Bai. Horrela ezpikoik eta ez di eskeni. Ez, oi ameketa bete jo. Ardu pixkatekin. Bueno, hasiko gara. Venga. Bota. Venga, jarri gaizkoak! Venga, de obrero. Hortxe, guri beira dire, Ez zaitzeko. Eskopetak ino, tiro al plato, pum! Hola, xe. Bueno, listo. Ia, Paulino. Ilea apaindegi batea. Vale. Bueno. Sí, A ver, kaixo, egunon, egunon, gabon. Aizu, bai, izan. pelukeria alda hori. Zein? Pelukeria da hor? Bai, baina gizonezkoa, Claro, esker gizonezko naiz. Uize hau txata ziten. Aizu, Zer, zan. hile luze xamarrakat, eta hor zenbat kobratze zueza, hile muztutzia. Baina zuze zara gizon bat? Bai, karo. Ah, Etxui derecho. Ne ustez? Etxui derecho, guen arte. Ze hau txata zaitola, poco afeminau. ez dakit. Ez? Bai, ahotsa, bai. Hau txata bai. Bos horreko aldiz ezate, hielo izu. Ba, ze kobratzen dudan, zen zela jubilatua edo... Bai, oitxe, 65 laizte inutik. Ba, jubilatua 15. 15, Bai, goizeetan. Iztan patean, guenez di horrea. Eta nundo ze kaletan do? Ordua eskatu behar da lehen hau, Ordua? Bueno, Bai. aizu. Pues eta, a ver, apuntao, ze ordutako libreo, ze? A ber, ba, izan behar da, nahi baduzu, bilar 11 tarditan. Ai, bilarko imposible. Ba, orduan izan behar da, Bilar zenean. domino, eta, osea, musen dakau partida, eta, ezin eskuzu, gaur izan behar du. Gaur ez dekot. Ez? Ez da aldezu. Tope, orduan tope zauzte? Tope? Gaur zeiretan izan alda, arratzalean. Arratzaldean, igual hobeto arratzaldean zu. Mira, izango naiz, hola, hile luzia, baino gutxienetakoak, Ni trenza eta denak ebiltzat jut. Aitzu, txiste txiki bat kontatu behar dizut. Posible bali Bazile bat, ez da? Bazile bat. Bega, kontatu zute, zatik, mira, hemen jubilatuan txian, dakau, hola, azte, non izatea, apustu txiki egite dugu, aberra trebitzea izen, da nahi tokatu zae, deitzea eta txistea kontatzea. Eta, aber, eta, haituko diazu, txistea txiki bat. Lanean, nau. Bai, tita, minutu bat da, eta fuera, ez da. Eta gio jugun ez arratzaldean hilia moztutzea. Bai, hemen zan, semia, eta atxe galdetzen jo, atxa eskontzan ikua. Bai, inoen eskonduko ez ba, bai, baina gauz bat. Beste ze hortan den sekulen ibili eta konsejo pixkata eman biharko jazu. Bai, motor, beste gizparin ba, eskontzen dia, eta horrenako gauan, horkutea be, handere berriak inoia sartzea, eta atxak hortinen atzien gordi eta. Eta atxak bestaldetik gan, ezu, sartu jo kresko hortikan. Beste behar, eta, aizak, jartzen jo eta atzetik hildu jo beste eskuakin da. Eta, ala gaten, sartu jo gazpitik eskoa motel. Eta,
Atxa, karo, erakutsi baino hartuta. Azar bero jartzea. Atea kortinen atzetik da esate jo semiai. Motel, aldintza kortikan. Erakutsi baino norbeak iti hobiek eta. Aizu, Hala, venga. aizu, eskarrik asko. Vale, ba. Aizu, deitze dau, ETB-tikan, kontrako estarritikan. Vale, ba, oso ondo. Bai, oi, azarratute guztiz, Ez que, zerrotute, ez que, jende itxaroten. Itxaroten, bueno, gaur moztuko jozu hiliek, bueno. Eta nik edo sorrezarra, aizu. Bueno, planchiko, Ainhoa Inapaindegia, eskerrik asko, Agur. Eskerrik asko, guapa. Hain boz mi aldaukareki. Ni arekin, horreki. Nien etzak motuatu. Bi aldize bai, esan Bai, di. bai, bai. Baina zu, gizonezkoa Eta altzea. eta jubilatu hau txai. Jubilatua. No, ez jo kolgatu. I kolgatu jo, jubilatu. Qué bueno. Bueno, 3 minutu.